Arratsaldeon Bilboko Deportibotik, ongi etorri frontoi luzea saiora, munduko pala txapelketako finala jokatuko dute une batetik bestera, Luis Ziskarrek eta Esteban Gaubekak hortxe duzue. Jende aurreko aurkezpenak gaur zale ugari ekarri dituzte bai batak zein besteak. Joan den azaroko laugarrenean ekin zioten buruz-buruko txapelketa honi eta 8. partidua jarriko dio amaiera. Favorite batzuk bidean gelditu dira eta haien atzetik itzalean azaltzen ziren bi pelotarik atera dute burua eta beraiek iritsi dira gaurko partiduan txapela jokatzea da. Luis Ziskar bigarrena, aurrelaria da, bakion jaio, baina berehala 37 urteko pelotari hau mungiara joan zen, han hasi eta ez izen, han ikasi zuen pelotan eta han egin zuen profesionaletan debuta 1982 urtean eta irudietan duzuena Esteban Gaubeka, hiru txapelketa ditu irabaziak pelotari honek buruz-buru, beste txapelketa batzuren artean, binaka ere irabazi baititu bat baina gehiago, 8 terdiaren barruan ere bi txapelketa irabazitakoa da, pronostikoa bere alde azalduko da, baina ez usteko bat baino gehiago eman da iritsi da finalera Ziskar bigarrena, eta gaur ere zeresana izango du Mungiako pelotariak. Zozketa egin ondoren, sakeak horri egokitu da beraz. Ziskarrek pelota aukeratzeko eskubidea izango du, eta badirudi ze pelotarekin ekingo dioen partiduari erabaki duela. Aproba egin dezan eman dio Estebani, eta betiko lez garrantzia handia buruz-buruko partidu batean sakeak izango du. Zakatzaile ona da Ziskar, horixe erakutsi du orain arte jokatu dituen partidu guztietan, aurrelaria izan arren, eta horretan oinarritu nahiko du gaur garaipena. Esteban Gaubeka trebea da. Horretan ere, beste bai asko ditu, dirua bere alde aterako da, baina ikusiko dugu hemendik aurrera zer gertatzen den. Partidua 35 neurketa hastear, prest Luis, prest Esteban. Hor da, lehen da biziko pelotaka da, sake eskura eman dio, baina behar bezala ez du jo Gaubekak eta lehen da bizikoa Ziskarrentzat izango da. Bat eta huts. Txapelketa honetako estrainekoa Karmaren kontra jokatu zuen Mungiarrak 35 eta 12 nagusitu zen. Bigarren aurkaria gogorragoa izan zen, Lujan kubatarra entzuzen ere 35 eta 31 irabazi zion Ziskar bigarrenak, eta final aurrekoan beste handi bat menderatu behar izan zuen, Fusto, egungo txapelduna. Ziskarren bigarren sakea, ondo sartu da Gaubeka, atzera egin behar izan ditu pare bat urrats Ziskarrek, Gaubekak barrutik barrura eta ezkerrekin ezin pelota hori jaso, Luis Ziskarrek. Askoz ere indartsuagoa du eskubia ezkerra baino. Eta behar bada horixe izango da, bi pelotarien asmoetako bat, aurkariaren ezkerraren bila eraso egitea. Pelota aldatzeko asmoa du Gaubekak, Armintzarrak partidu bakarra jokatu behar izan du finalerako txartela eskuratzeko. Imanol ezkerraren kontra hain zuzen ere jokatu zuen final aurrekoa, 35 eta 21 aixe nagusitu zen. Eta gaur ona partidu hori jokatuta etorri da. Bitin bat kosta zaio Esteban Gaubekari pelota aukeratzea, baina hautatu nahi izan duena, eta laster egingo du partiduko bere lehen da biziko sakea. Aurrelariak dia biak, bai Ziskar zein Gaubeka, lehen aipatu dizuegu 3 txapelketa irabazi dituela buruz-buru Estebanek, eta Luis Ziskarrek ere 2003an lortu zuen buruz-buruko txapela. Sakea Gaubekak, eskura eman dio
Erresto Ziskarrek eta Estebanek buruz gain pasata. Dotore lortu du. Bigarrena, Mikel Aierbe, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Korrika eta presaka partidua jokatu, dutxatu eta hementxe da Bai. partidua komentatzera etorrita. Partidu gogorra egin duzue, Mikel, 10 tanto batik atzetik, azkenean harrapatu dituzue eta 2 tanto batik galdu. Bai, pena. Partidu polita ertendek. Niuzea oso ondo jogatu jula, baina bueno. Azkenengo 2 tantua bai Inigo eta nik eskuko pelotak eta azkenean bai itxu-itxuan juteak eta bilak are hau tokita. Baina bueno, frontoia ere oso polita zio da, partidu polita ertendek, azek guztua. Haze, tantoa ikusten ari garen, Gaubekak nola edo ala eraman du pelota hori, Ziskarrek bipareta, burutzatu nahi izan dio Zabaletik Gaubekak, oraingoan ezin buruz gain pasa, Ziskarrek ere ahalegin horixe egin du. Ezkerrez ezin, Armintzarrak, ezin Mungiarrak, 2 eta 1 aurretik jarri da Esteban Gaubeka, 17 pelotaka da, zein baino zein ederragoak kasu batzuretan, eta 3. lortu du Gaubekak. Tanto bikaina, Mikel. Bai. Oiartzabalek eta Aierbek, 33 eta 35 galdu dute jaialdiko lehen partidua Iriondo eta Garmaren kontra. Bigarrena munduko txapelketako finala. Ikusten ari garen hau, 3 eta 1 aurretik da Gaubeka, partiduko lehen tantoa Ziskarrek egin ondoren. Zer diote pelotazalek, aste honetan zer zioten, favorito Esteban Gaubeka izango dela agian, baina besteak handi asko utzi dituela kanpoan eta Erne gaur ere berarekin. Bai, hori, nik uste hasiera batian favorito pixka de Esteban dekela Gaubeka, ez da? Baina, bueno, ikusita Luisez etxapelketa indiken, nik uste bildura handiok berdekela, gaina merezi izan duik finala jatzea bi txapeldun handi botaixi kanpoa, eta gaur gainean nik uste beha izugarrizko guak notoreko bala, gaur ere beste sorpresa bat ematea, noski. Eta jarraitzaileak, zeinak ekarri ditu gehiago, hor ikusi ditugu zale batzuk, kamisetak eta jantzita eta oiu batzuk botaz. Bai, etzekia, nik uste bilake jende zenten moitzen die, eta posgarri jadek, ez da, frontoia olako itxuragin ikustia, eta pelotari jantzako ere beste gauza badek, ez da. Naiz da beti joatu herri motio eta, baina hola frontoia ikustia posa ematen dik. 2 eta 3, berdinketaren bila Ziskar bigarrena, aurrean Esteban Gaubeka. Hortxe da Luis. Sakea luze egia. Sakatzaile honak biak hori izan daiteke gakoetako bat. Bai, saki hasiero desberdin egiten die, baina bilake Estebane aurrela jasateko oso ondo konpontzen dek. Altura asko mateziok eta hor beti zeiterdi inguruan gurutzatzeik eta beste bate sake harra. Eta luze galdera entziz, nik uste diat gaur egun zioken sakatzaileek haundinien azbaek, haundintako bat. Baina honek abiadura matezio izugarria. Ondo sartu da Gaubeka, ezkerrez Ziskar, ondo Esteban, hori ez dago eramaterik. Bai. Bilaken nik uste diat eskubiz errez, buruz gain elkarri errez 10 pasako ditu. Bilake Estebanek oso ondo, eskumutura oso ondo sartzen dik eta altura ematen. Eta horre dengo egakoan nik uste diat, aber zeinek hartziken hor aurrian aukerako pelota. Zer hauek aukera gutxi berdie ja tantu bukatzeko. Final aurrekoa jokatu zituztela 10 bat egun badira eta ez dute partidurik jokatu nahi izan gaur arte, ez batak ez besteak. Bai, kiliko lore honditu, lesillon batzuk eta ni Estebanekin honituan berriketan beste unean telefonoz da bildurrare bai, azkenian, betire final bizperan nahi izaten dek bizkat entrenamentu batin ritmo bajuxiokin. Hemen txuriz jantzi da azkenian lesillo baten bildurrez da normala dek, Justo ere final aurrekoa jokatzera
horrela etorri den bildur pixka batekin eta azkenean partidu erditik aurrera edo antzena zuen bere ukondoan lehendik bueltak zerabilen lesio hori. Eta gaurko bi protagonista hauek bada ez bada ere aurreko astean ez dute partidurik jokatu nahi izan. Sake Arroa, ondo sartu da orain Ziskar, Gaubekak oinetara bota eta tanto. Ezkerra betila. Bai. Oso pelotaria dek Esteban, hor saiatuko dek Luise hanketa bilatzen eta ez tegitxu itxuan pelota txikitza jungo. Jakin da Luisen zulua hor ezkerra eta hortan dola. Gaubekaren sakea, oraingoa ere etzen gozoa. Ezkerraidez sartzen saiatu da Ziskar, baina ezin. Belozia edetik asko ematen, baina goxo ezker frontiza jotzen dik eta paeta aldaka sartzen juten dek eta... Bitanto lortu ditu oraingoz Gaubekak sakeari esker. Eta Ziskarrek bakarra orain arte. 7 eta 2. Tanto batzuk bilatu ditu Armintzako aurrelariak. Hala bi eskuekin hartuta sartu da Gaubeka eta hori gora joango zaio. 3 eta 7. Gorriz gaur Ziskar bigarrena. Debuta lehenago egin zuelako Gaubekak baino, baina gaur datuak begiratzen hasi eta 10 urte lehenago egin zuen debuta Luisek. Bai. 92an eta Esteban Gaubekak 2002an. Bai, nik uste dira leheno Luisen garaian da lehenotik gauge, debutak gazteosioken iteituan, 20 urtekin horita da, gaur egun nik uste diat, afizionau mailan ibilita geho, da han pixkat despuntatu edo, bueno, honentxuenetan ibilita geho orduan pasatze gaitu profesionalita. Leheno, nik uste diat, askoek hemen 18 o 19 urtekin ingo ziren debuta, afizionautan ila joatu gabe. Ondo eraman du Gaubekak, baina aukerako utzi dio Ziskarri, Oskarren kuadroan, edarra eskuinka da. Estebanek hortik ezkerrez ezin. 4 eta 7. Gustora gaitu zen dubiz, bai. Sakia ere oso nahi indik, Estebanek merito handiko sakia eraman di, baina eno esan diuna, honek ez di barkatuko. Honek esku bihortzan dinamita sekak. Oso pelota zaila eraman du balari buelta eman da, baina aukerakoa gelditu zaio Ziskarri eta ez du barkatu. 4 eta 7, partidua hasi baino ez da egin. 35 tantora da. Gaubekait sartuko da, bila doa Luis, eta nahiko behartut eritsi da. Bai, nik uste dira atzian gatzeko pelota, iguala hori, Bai, nik uste dira bote egin da iguala oso atzeak ajungo. Zeba Esteban egetzio, bate velozidadik eman, baina itxuan jundek aurrea eta zekiapa. 140 entzun dugu, tanto hau Gaubekak egin aurretik, alde handia dagoa postuetan. Bai, gehiagin ikuste diat, Final laurdenetan da, final aurrekotan dirua horoxen nuan da uste diat baino gehiago etxea bero-bero funtzala. Bai, geho banakako partidotan betire alde gehiago tende diruan. Zortzi eta 4. Gaubekaren sakea. Horrengoa ezker horma jota atera eginda, eskuia sartu ahal izan du Ziskarrek, aukerakoa berriro Luisentzat, orain bai, orain ere, ondo. Zale, giek ekarri dituzte. Atak tanto egiten duenean, txalo dozenak entzuten ari gara eta besteren kasuan berdin ari zaigu gertatzen.
lau tanto egin ditu Ziskarrek, 6 Gaubekak. Luisen sakearen zain. Esteban Gaubeka, datorren ostiralean beteko ditu 33 urte. Ezker horma ikututa atera du, baina ondo harrapatu du Gaubekak. Luisek ederki gurutzatu oiko posturan. Ondo Esteban. Aukerakoa. Gora. Aurreko pelotaka da ez du nahi bezain ondo jo Ziskarrek. Baina Estebanek gero ez du asmatu. Bai, oso ondo joatu tanto ontan Luisek, Ere ematera etorriko zen gaur ere Ziskar. Aurkaria gehiago baldin bada zer egingo diogu, baina azken bi partiduetan favoritoa aurkaria. Lehen da bizi Lujan, gero Fusto, baina bi partiduak berak atera zituen eta horregatik dago gaur Bilboko Deportibon finala jokatzen. Gaubekak 2004an, 5an eta 2008an lortu zuen buruz-buruko txapela. Gaurkoa Armintzarraren laugarrena litzateke buruz-buru. Ziskarrek barrura atera du orain. Gaubekak eskubia sartu, berriro gainetik Ziskarrek eta Rotore. pelotaka da jo dituen Luisek buruz gain tantoa lortzeko. Hirugarrena du. Hirugarren tantoa buruz gain lortutakoa. Kepa Arroita Jauregi hor. Munduko pelota batzarreko agintarietako bat. Beraiek antolatu dute aurtengo munduko txapelketa. Bai, Estebaneko zeo zein berkoiko pentsa nik uste botara ezin bertziokela pelota ipixka, zeba Luisek hor, baina karreran datorrela atzetik aurrera, aire zarrapatzen badik, baina ikusi dek. Oso ondo, buf. Sake ederra izan da. Zortzina. Bai, da gaur ikusten nahi dek, Luisek, Estebanek irabazi nahi baziok, asko jolaztu berkoula. Partiduko bigarren berdinketa dugu, lehen da bizikoa banakoa izan da, geroztik aurre hartuta ibili da Gaubeka. Eta azkeneko hau, sakez lortutakoak berriro berdintzeko balio izan dio Ziskar bigarrenari. Hortxe dator erdi-erditik, sake ateratzera, ondo Gaubeka, eta beti gora sartu behar izan du Ziskarrek pala, sake arrestu esperatu du Gaubekak. Ba, hori zaiatu berde pixkat. Duzte indarra eman baino direkzio pixkatekin. Hori egin du orain, oinetara pelota bota eta oso behartuta iritsi da Luis Ziskar. Erdi-erditik ari da sakatzen Ziskar, zabalera gotik, Esteban Gaubeka. Sake ederra da hori. Bai. 10 eta 8. Bai, gaina pareta justu ikutzen dik, pelotarian o metro erdi, o metro bat aurre zio, eta hor betire paetetikan, ez dakit nola ertengoan, da pala jartzia egiten dek, jarri, gehiago ezin dekin hor. Goitik etorri zaio, 6. kuadro parera. Ezkerra alferrik sartu du. Luisek zazpitanto egin ditu Ziskarrek, 2 galdu, 8 egin Gaubekak eta 1 galdu. Hau ere gaiztoa zen, 11 eta 8. Bai, zaki gane oso mekanizauta zekak, oso... 30 sakite baizki, 30 goizi oso antzekukak. Ezker pareta ikutu eta atera da pixka bat, eskubia sartzen saiatu da Luis, baina ezin izan du.
Hiru tanto jarraian egin dizki orain Esteban Gaubekak. Hor bai, aukera bazuen hobeto errestatzeko, ez du aprobetxatu, eta erasoan Gaubeka. Ezin Luisek. Hortxe zuen ba, sake gozo xamarra, sartzeko. Bai. Eskubitz jarri beharrean, berba da ezkerrez jarri eta gero pelotaka da horrekin erabaki du Gaubekak. Lau eta utxoko partziala gorriak egin baldin badu. Urdinaren bolada da oraingoa. Gaubekak ere lau tanto egin ditu bata besteren atzetik. Bosgarrenaren bila sakez. Ondo, Luis. Bai. Baita Esteban ere azte pelotaka da joduen. Amaikatik etzin Ziskarrek eraman. 13 eta 8. Bai, ondo erantzun Saki, baina gero Estebanek guainik hobeto. Gaina Esteban pelotai jotzeko ere ziro desberdina ditu. Estebanek gozo emate ziro pelotai, ematenik esfortzu egin gabe, da bestiak pelota txikitu itek, gorputzakin da danekin emate ziro. Esteban gozugo bezala, beti enpale hobe doik eta... Hortxe du, Ziskarrek agintzen hasteko pelota eta oraingoan bai aprobetxatu eta 9. egin. 9 eta 13. Bakoitza bere pelotarekin ari da. Ea zenbat aldatzen den orain. Sakea batetik bestera pasata. Gaubekak lau tanto lortu ditu sakez orain arte. Ziskar bigarrenak 2. Ondo Gaubeka, ipar eta moduko bat egin du sakeaz Ziskarrek eta gero Gaubekak azze pelotaka da joduen. 14 eta 9. Erraz, pasazio baine. Bai, nik Luis uste dira bipa eta ateatzen ni bintzainik enituan saiatuko gintzat. Betiro hobe txokoaldetik ateaz, eba hor bipa eta Esteban gaina hankez oso azkarra dek eta oso zaila izango dek Esteban hor usteka bien harrapatze dutze janik. Aterako da, ezkor hormatik, iritsi bai Gaubeka, 15 eta 9. Hankapizkorra dituela. Azkarra dekoso. Bai. Uzi bere, 11 atea edik, 11 erditik eta derrepentian bilan agertu dut. Eta erraz, Erraz da buruz gehin pasadik. Hiru bider egin du antzeko jokaldia Ziskarrek eta 4 buruz gain lortu ditu Gaubekak. Kasu guztietan pelotaka da bikaina jota. 6 tantoko zuloa lortu du Estebanek eta huts orain errazari Luis Ziskarrek. Nik uste diator eskubiz. Bai. Eskerra azkarra egizartzen dik. Nik uste da lehen hori beste zaken bate hondek, antzekua, da nik uste da eskubila sartzeko lekua badula. Denbora ere, bai? Bai, zeba pelota makaltxa marraz etorrek, edo orduan. Atxalaldia Ziskarrek. Gaubeka ongi aprobetxatzen ari da. 8 eta 1 partziala lortu du. Eta ia erdiak bilatu ditu. 16 eta 9. Ondo, pala hori hautzita etzekitak, zon. Orain suertea izan du Gaubekak. 17 eta 9. Hortzagatik edo? Bai. Ez dela opuntakin eman zio, gobertz bat egin, baino ez dik zata naturatea.
8 tanto. Bai, asko aldeindek, Atera ingo da, gutxi atera, ondo sartu deskubia, baina iritsi Gaubeka. Ezin, Luisek, 18 eta 9. Generalian beti izaten banabanako partida hauetan, hor txapa gainean utzi ezkeo, Sakia beti tantu itatekela, baina gaur ikusten gaitu Gaubekakin tipo hau aldatu itendek. Ederki sartu du beti gora pala. 19. Oraindik ez, 18 eta 9. Justoren kontra oso atzetik ibili zen. 10 tantoz edo gutxi gora bera. Baina, oso ondo ateatzen Esteban, oso ondo. Baina, ikustea Luisek ez dikela burua jetxiko, Beak argi dik, beak presiluare, tamainan, eta beak saiatu ingo dek azkenen momentu arte. Baina beak basekik, bere Saki hartzen madik takada handiliteko ala dikela, eta ziat uste partidua erregalatu ingo unikan honek. Horretarako lehen da bizi tanto egin beharko du Sakea eskuratzeko, eta azken bolaran oso tanto gutxi egin du. Hortxe da ezkarrez orain ondo sartu da. Bipareta egin dio Estebanek iritsi Luis. Hori ez, 10 eta 19. Justoren kontra oso atzetik ibili zen, baina segi egin zuen pelotan. Azkenean uzta jaso zuen eta gaur ere horretaz gogoratzea ez zaiot gaizki etorriko. Orduan egin baldin bazuen gaur ere litekeen adela siniz dezan. Hamaika eta bateko partziala egin du lehen Gaubekak. Hemendik aurrera, Sakea bere baitan duela zer egiten duen Ziskar bigarrenak. Berriro ezker horma ikututa, oinetara eta hau ez du Gaubekak eraman. Sakez 3 ditu, Gaubekak berriz 6. Galtarik ez dut egin orain arte. Hogeita 17 urte ditu Ziskarrek, sasoi betean dago. Bere duaietako bat indarra da eta oraindik ere abiadura handia eragiten dio pelotari. Bai, honek guendikan urte batzutako basek hau hemen, pelotatea. Ondo erantzun dio Gaubekak Sakeari, ezkarra bikain sartu du gero, botela lasterrean biak. Ondo. Gainetik pasan nahi Gaubekak ezin izan du, botela lasterrean orain, ezin Ziskarrek. Tanto okerra izan dek, botela lasterra asko da kaixi jotako da Luis oso ondo ibilidek defentzan, Hor eskerrez da pelota oso txarrakatea izkik. Ez dio asko iraun Sakeak Ziskar bigarrenari. Tanto bakarra egiteko gai izan da Sakez, eta hurrengoan Gaubekak berreskerratu egin du, denbora eskatu du orain Estebanek. Egia esan orain arte etenik gabeko partidua izan da, eta tragotxo bat jotzeko aprobetxatu du Armintzarrak. Lehenkoan palamotzeko txakbelkita bat jokatu ziaten, pelotari batzuk Iruñean labriten. Bikote okerezpanago. Bai, iraz intzien Fustok eta Ibargaraiek, baina ez ditu guztua ibili bintzat. Bai, behaiek irazi die, baina
ez diala guztua ibili, behaiek emandako nivelakin, da Urkijo eta Galan ibilitu eta horiek oso gaizki. Horiek bi partido finaler ja galdu ziren, da gero beste partiduare bai. Da hori jarri ezin ikan, da enpalia oso gaizki, eta ni Urkijokin itzein diat bestiakin ez ditzein, baina Urkijo oso disgusto dute etorri dek, honea. Bai, gaina bestiak mundialetik etorri ditugu oso jarri ja bai Espainiko bikotia da bai Frantziko bikotia, eta bueno. Beti esaten diuna, jendia petzatzen di, hemen daudena, pala motzen ibili gabe ja, izugarri joatu behar diu da, eta teorian bai, baina, bueno, pixkat entrenatu behar diu. Bestela, distantzia diferentia ditu, materiala diferentia, pala diferentia, eta orduan oso desente galdute ditzea ditu, aurrengo gunetan. Partiduko pelotakadari gonenetakoa behar bada, Gaubekari tanto egiteko balio izan duena, hortxe ikusko duzuen, nundi jo duen, eta nola gainditu duen Ziskar. 22 eta 11, hau ez dut esango erabakitzen hasi denik, baina zulu handia da finala izateko 11 tanto, Esteban maila handiko pelotaria da, eta ez dio nola nahi alde egingo txapelketa honek. Aukerakoa hor gelditu zaio Ziskarri, baina ez du bete-betean pelota ondo jo. Beste aukera bat, oraingoan botea eraginez, orain bai. Ziskarrek zerbait aldatu beharko du, partiduaren norabideak ere aldaketaren bat izan dezan. Bai. Ni uste dira pelota berri bat, pixkat hotz zamarro, edo minita zaiak eraingo nian. Hemen ez aldia botileroak izaten? Ez, hemen dikin berde dana. Bai txarreako eta bai honea erabaki dana norbeak hartu berrizik. Beste modalitate guztietan, nik uste aurkulorekin bat izan hori dutela, bai Ramonteko buruz-burukoetan, zesta puntuetan eta bere enpresako intendentea gutxienezan alamenean izaten du zerbait esan behar izaten dutenean edo, baina hemen bakoitza bere egiten ari da. Gaina uste da palan ez dela behin egon, osea, inoiz ez dela botilirik egon. Ondo dakite zer egin behar duten bai Ziskar bigarrenak eta bai Gaubekak. Amar tantoko zuloa du Armintzarrak. Luis Ziskar. Errebotetik metro batzu hartu eta badator sakera. Aukerako harrapatuko du hor, 6. kuadroan. Golea hori sartuko da. Aukerakoa orain Gaubekarentzat. Hori ez du eramaterik izango, Ziskarrek aukera polita alperrik galdu du. Bote eskasa intziok eta Zabalaldeak eskapautako pelota izan dek, aldindako Estebanek. Eta biltzen saiatu dek, baina gero ja salduta gatu egor Zabaleko alde hortan. Aurrez Ziskarrek joduen pelotakadan behar bada laburrantxean egin dio botea pelotak eta horregatik ez du errebote ingurura bota. Eskapada horrek iaia jokoz kanpo utzi du eta gero txokoan lortu du tantoa Gaubekak, 23. aldea gero eta handiagoa. Pronostikoa gero eta argiagoa. Bai, artekariak eta isildu ze bestik azken aldiontan. Baita Ziskarren aldeko gehientsuenak ere isili daude. Esku bizartuko da Ziskar, erantzun ona eman dio, baina urrengoan beharko du, hori ere eraman Gaubekak, bipareta ederra Ziskarrek, iritsi bai, baina eraman ez. Zegiat ez dan berri dugu, dita botatzea juna.
13-23, errepikapenak argitzen digun, sariaren kontra ez dugu behar bezala ikusi nola iritsi den eta zer egin nahi izan duen. Pelota berria orain aterako du Luisek, orain arte bi pelotarekin aritu dira, bakoitza berearekin. Bai, hasierako pelotakin ibitu bila. Bai, nik uste da datu gara dikela, pixkat pelota gogorra edo pixkat eoskor txio bilatuko nian nik. Baina, bueno, behake pixkat pelota pixka berdi, behake buruz gain pasatzeko ez da mineiteko, baina, zekiat. Sakiak inbeintzat, pixka pixuko pelota. Estebanei pixka mineiteko. Horentxe animo oiuak Luis Ziskarri, bere herritarrek eta bere ingurukoek. Bote bizi xamarra da duela, iruditu zait pelotak orain? Pelota hori hau ditu apergamina hau da, edo. Amairu eta 23, Luis Ziskar. Frontisera begiratu, konzentratu, eta hortxe da sakean, falta egingo du, falta. Azpitik eman nahi izan dio. Arriskatzen nahi dek eta saiatu berra ziok, baina pelota berriak ingainea, hori pelota hotza ziok eta aurretik aprobarik egin gabe, botea probatu du, baina gehiago ez. Eta akatsak barrutik ordain ditzake gaur Ziskar bigarrenak. Oso eroso oraingoz Esteban Gaubeka, 24-13. Edarra Botoro 25 eta 13, norabide egokia eman da pelota sarera, oanda zuzen. Zoruan bote egin orduko. Ikusgarria da pelotari hau, Bai, gaina, ikusgarria eta gaina oso kompletua dek. Ia dana ondo iteik. Defentzan oso ona dek, askarri biltzen dek, eta gero aurrian bukatzen bakarra dek. Eta gero buruz oso oskorra dek, oso irabaztalia, eta gero oso listua dek. Gauzak errez iteixik. 26-garrena ikusi duzuen nola lortu duen buruz gain aurkaria gaindituta. 6-garrena du buruz gain. Goxo, tak. Arken palatutako pelotaka da izan da. Ondo sartu du Ziskarrek ezkerra. Oitibera Gaubekak. Horentxe joango da bila. Ara, berriro oso gora bidali du, oso atzera. Oso ondo, Esteban Aidek partido oso kompletu egiten. Zugarrizko mailan Aidek jokatzen da. Pelotari hau banaka maila hontan jokatzen dikenean, nik usteak gaur egun goendikan ez zebela inor ondei frente egiteko. Fusto lehen urtean irabazi zian, da beste urte batzutan Imanolek eta irabazi die. Noski baiet, baina nik uste dira Esteban puntxu-puntxuan ziokenean, asko joatzen dik, asko. Eta buruarekin ez zetz, behin baino gehiagotan esanez ikusi dugu Ziskar. Ester partidua iaia ezinezkotzat joko du. Martxa honetan bainipen. Hori ere bai, 28 eta 13. Partidua amaieratik gertu dagoela ematen du, ikusten ari garena ikusita. Izugarrezko maila nahi dek, Pelota danak lekuan jartzen dizkik eta perfecto esateana. Burumakur, Goibel, Ziskar bigarrena. Ez dime ezi, nik uste diat, Okerraiken txapelketa ikusgarria eta geho asko bat igaltze bai,
burumak burjumo deketxea eta ez di Messi, Luisek. Ez da pixkat markagailu on xamarma Messi. Baina hemen gauzako lehituk eta Estebanek ez diko pentsatu behar, Estebanek lehen txapela irabazi eta etxea. 6 tanto behar ditu KVKak 2010ko txapela irabazteko. 13an dago aspaldi ezatzera ez aurrera Ziskar bigarrena. Eta aldaketa hundirik ez badago behin. Armintzara joango da gaur txapela. Hortxe du sakea. Aprobetxatzeko modua Ziskarrek. Eraman KVKak. Luis. Pasatzen utzi du, baina erreboteren ondoren ezin ezkoatzen. 14-29. Ondo jotako pelotaka da izan da. Gerorako utzi du KVKak, baina gero ezin. Lau eta hutseko partzialtxo bat egin du partidu hasieran Ziskarrek, baina geroztik tantoak iaia denak banak egin ditu. Oso ondo erantzun dio KVKak eta tanto. Haze, sake... Sake egin... Esan dio Luis, bea sakatzaile haundila dekela da azkenian gaurre aldea zintz pasadek, ez da? Estebanek min askoz gehiago intziok, Luisek Estebanek baino. Baina ikusi berdek hor aurrian sakerrestatzen Esteban maixu dekela, maixu. Errebesez da, guztiak hor oso azkar moitzen dek eta bea bezala oso gutxi arrestatzen direla. Azken bostak falta zaizkio KVKari. Sake arroa. Aire sartu da Ziskar. Hortxe dauka tantoan menperatzeko aukera. Ondo eraman du KVKak ezkerrez. Gora egin dio pelotak. Iparetan aita, eta hori sarera joango da. Azte tanto egin duen KVKak. Bai. Azken unire arte intentzioa izkotatu. Gero efektu eman pelotari ezkerra hormaren kontra. Altura eman ziok eta... Dena ondo ateratzen ari zaio. Bai. Ezinean, Luis Ziskar. Egun borobila digarro Estebanek. Saiatu egen dana ondo ateazako eta ez dik ez pelotaka txar bat eman, ez dana primeran. Orain bai Ziskarrek tantoa, KVKaren sakeari erantzunez lortu du. 15-11. Pelota aldatzeko asmoa du Ziskarrek. Lehen hautatu duenarekin, sakez falta egin du. Bai, baina hori justek izan pelotan. Ez, baina... Bai. Pelota behar bada beste bat ateratzeko asmoa du orain. Uzea ibilitakoa, lehen behar hautatutakoa dekela. Baina pelota berri bat atera eta arekin falta egin ondoren hortarako atera nik pelota. Bai, baina jakin inbere horrez tekela pelotan arazu izan behak. Baina, bai, askotan gehore burua ibueltak emate ziok eta, bueno. Ahalik eta tanto gehien egitera joango da printzipioz behinepen Luis Ziskar. Ondo eraman du KVKak. Ezkerrez Mungiarrak, tanto. Errebesez nik uste ya errezo zula Estebanek horre, Zabaletik bueltan zitzatorren da Uizia hobeto zila errebesaz hartutak oso gozo eraman. Sake asko eta asko ezkerpareta jota atera izkik, Bai. Amasei eta hogeita amaika. Estebanek lehen bailen amaitu nahiko du partidua.
eta alik eta gehien luzatzen saiatuko da Ziskar bigarrena. Botearekin ez du asmatu eta gero kanpora bota. Bi falta egin ditu Sakez. Inbeste erraztasun ezin eman Gaubekari. Bestelari asko jokatzen ari da eta opari batzuk egin dizkio gaur Luisek. Bai. Ni uste ja Luisen opari baino gehiago dek Estebanek jogatu dikela zugarezko mailan. Pasa que Sakian ez asmatu nik Luisek uste dira gaur. Bai. Gero hemen ala, Sakian ez bai dominatzen azten. Gero Estebanen gambiak Sakian azten dek eta o tanto egiten dik o eskuko pelota uste ziok eta hortxe gakoa ondila hortxe ziok, Eta gero pelote guane askoz gehiago izan du, dudik gabe. Gaubekak atzera, 33garrena. Erraz enpalatzen du. Oso gozua. Buruz gain 8 tanto lortu ditu, beste hainbeste Sakez, 16, eta horietxe dira baina Ziskarrek egin dituenak. Pena da partidua hain azkar hautsi izana. Emozio pixka bat gehiago, eskertuko zuten ona bildutakoek. Baina alaxe izaten da, finalak sarritan baten edo besteren alde hautsi egiten direla. 34garrena egiteko aukera paregabea Gaubekak, Ipareta, eta bakarra falta zaila orain. Lehen aipatu duena, Mikel, ez duela Ziskarrek horrela bukatzea merezi. Bi txapeldun handi kanpoan pronostikoaren kontra utzi ondoren. Oidek. Nik uste dira, handi behakin hona aldageletan joatu maldien eta bai izan zio, beha nahi da gaur galdu beha oso harro gaun berdekela, bere buruakin, zera izugarezko txapelketa indik. Kateak izan bai, dudik gabe, baina bueno, gaur irabaztea zitorrela. Baina ez egia dolako emaitza bate beti mina ematen dik, pixkat. Baina bueno, azkenian gero bihar goratuko gaur beruan, bai, igual izorratu zamarrakungo, baina bueno. Dutze dira kriston txapelketa indula, da kriston maila mandik, eta bi pelotaria hundie irazizio gaina izugarrizko maila manda. Gaur bilatu da beste bat, asko joatu ikena, asko. Eta behar pixka da nik uste dira bere nibeletik jetxidek eta hoxe pasadek. 17 eta 34. Ziskarren sakea. Horrein bai, hola sakatu izan balu. Bai, hori, nik uste dira paetekan bilatu, beha bi paet eta, bueno, genean balutza bere iriztia, baina nik uste dira holako sakia bila bertzila, paetetik ez ateatzia pelota. Hemen 8 eta 34, Sakez 4 tanto lortu ditu, baina baita bi falta egin ere. Gaubeka berriz. Faltarik ez eta 8 tanto zuzenean eta beste hainbestetan. Bera hasi da peloteoan agintzen. Falta izango da. Tristea Ziskarrek egin den partidua eta alaxe bukatu du. Saketik falta egin da. Pena handia, txapelketa bikaina egin baitu Luis Ziskarrek, lehen da bizik arma utzi zuen kanpoan, ondoren Lujan, gero Justo, ilusio zetorri da gaur Bilbora, baina ez 8 tanto baino ez ditu egin. Laster saribanak eta egingo dute, eta aurrez saiatuko gara protagonistekin hitz egiten. 4. txapelketatik, Mikel? Bai. Eta merezita dudik gabe, Merezita dudik gabe. Guzti dira, izugarrizko maila mandik, tipo honek. 2 urte lehen gurtinatzean irabazi, finala, basegian finala galduzula Fuston kontra eta mina asko eman zitxon horrek. Baina gaur berriz txapela irabazik eta nik uste dira banakako txapeldu
merito guztiakin gainea. Saribanak egiteko prest dira antolatzaileak, prest pelotariak, eta agian nik ere itxaron egingo dugu. Sariak eman eta protagonistak agurtzeko. Korrika eta presaka joan da aldagelara irabazlea. Luis Ziskar hemen atzealdean dugu. Hirugarren partidua jokatuko duten pelotariak ere hortxe dira. Saribanak eta noiz bukatuko zain. Azaroaren 4. ekin zioten aurtengo txapelketari. 8 partidu jokatu behar izan dituzte. Eta Ziskar bigarrena. Pelotazalen txaloen artean hortxe aterako da saria jasotera. Astalduko partez, karrera oso polita dugu hemen Deportibon. Hora da partidu borrokatagoa esperoko zuten, baina gaubekatzaleak benipen pozik dira, danak zutik jarrita, txapeldunari txalo joz. Hemen aurrek aldekoak gehienak bere aldeko ditu, Mikel. Hor, 5. kuadro inguruan beti elkartzen ditu. Esteban jende asko poitzen dik. Nintze da, Armintzako herri erdina baino gehiago frontoian dala hemen. Hau, Armintzako Cristiano Ronaldo dek. Kantxan ere gauza ikusgarriak egin ohi ditu, eta gaur bere mailarik onenean aritu da. Amaitu da saribanaketa eta Esteban Gaubekari etortzeko esango diogu. Eta Luisi ere itxagon dezala. Bueno, bai, zorionak Esteban. Eskerrik asko. Bueno, partido redondo te ha salido, ¿no? Sí, la verdad es que hoy el partido soñado. He sacado al principio un poquito nervioso, pero bueno, a medida que empezaba a sacar bien por la pared ya ha ido todo sobre ruedas y bueno, Luis tampoco ha podido mucho que hacer y he empalado todo y he sacado sobre todo muy bien. ¿Y él no ha sacado tan bien o quizás has estado tú bien? Sí, también es verdad que bueno, al coger yo ese arreón, pues bueno, él tampoco ha podido sacar muchas veces seguidas. Y sí es cierto que no ha sacado del todo como él suele sacar, pero bueno, yo también creo que he restado bastante bien y he sacado sobre todo bien. Yo creo que he hecho todo bastante bien. He escuchado por ahí que cuando juega así Gaubeka no hay quien le pueda parar. Bueno, hoy no. Esperemos que siga esta racha y bueno, de momento van bien las cosas. A ver si seguimos muchos años aquí arriba y bueno, y a ver si seguimos consiguiendo más chapelas. Esta es la 4ª en toda la cancha, supongo que hará tanta ilusión o más que las anteriores. Sí, ya que el año pasado se me escapó, pues este año me da todavía más ilusión. Bueno, la 4ª y bueno, a ver si viene alguna más. Tenías una espinita, ¿no?, con la del año pasado. Bueno, al final todas no se pueden ganar, se intenta, pero bueno, algún año sale cruzado y bueno, fue el año pasado, este año vuelta a conseguirlo y otra vez muy contento. Eskerrik asko eta zorionak. Zuei eskerrik asko. Quería dedicar a la familia, sobre todo la chapela, Barkatu, a mi reina y a esta pedazo de hinchada que son la leche, que siempre están conmigo ahí atrás. Barkatu a mí por no haberte preguntado, gracias. Eskerrik asko. Esteban, amaitu irabazlearekin irripartzu, eta Luis Ziskar datorremen, txapelik gabe. Bueno, Luis, pena izan da, hain txapelketa onna egin da horrela bukatu behar izatea, ez? Bai, he ganado a Luján y a Fusto, que bueno, que Fusto era el campeón del año pasado y Luján era uno de los favoritos, ¿no? Y yo, bueno, he hecho un campeonato bastante bueno y es una pena terminar así, ¿no? Pero contento, ¿no? Por estar en un día así y bueno, y ver que la gente todavía me sigue apoyando y ver que la gente sigue respondiendo, ¿no? Bueno, quizá una de tus armas era el saque y no has aprovechado del todo. Sí, yo creo que él me ha hecho más daño, ¿no?, que yo.
ha buscado bien ahí el pique y bueno, una pena porque no he podido entrar en ningún momento en el partido y una pena. A él le ha salido todo. ¿Eh? Que a él le ha salido todo. Sí, le ha salido todo. Bueno, cuando es el día, pues te sale todo, ¿no? El bote pronto, el saque, el pique pero bueno, yo ya sabía que él me iba a jugar así, que es muy artista y bueno, aún no siendo un gran sacador, pues ya se ha visto, ¿no? Que la mete bien la pelota y bueno, y hace más daño que cualquier otro sacador, ¿no? Bueno, lo de hoy es un palo, pero quizá a partir de mañana te des cuenta, oye, he llegado hasta la final, como has dicho tú, ganando al campeón del año pasado, ganando a Luján, he hecho un gran campeonato y lo de hoy ya pasará, ¿no? Sí, lo que te he dicho antes, quedé campeón con 30 años, hace 7 años y es un premio, ¿no? Estar aquí. Yo voy a disfrutar, aunque haya perdido, voy a disfrutar de este día y con la familia, con los críos y es un día grande para mí, aún perdiendo, ¿no? Eskerrik asko. Vale, sube. Hortxe ziren, Luis Ziskaren hitzak. Honek esperientzia badauka, galtzaren behin baino gehiagotan ikasten dela badaki. Eta nahiko lasai ikusi hau, Mikel. Bai, nik uste dira bilak oso ondo itzen die, Luisek eta posten hau, behagatikan. Behag izan die, eguna hundila dek, eta behantzako 37 urtekin berriro hemen ikustia, da frontoia dola ikustia, da gaina beha da segian ipala asko maite dikela, eta horako ambienti ikustia frontoian, da beha oainikan 37 urtekin hemen ikustia behantzako gauza hundila dek, eta galtzia, bueno, bai, baina azkenian beha bere buruakin oso arro onberdi behintzat. Hortxe dituzue partiduak utzi dizkigun datuak, Sakez 8 tanto egin ditu Gaubekak, Ziskarrek 4, Biparetaz aurrelari gorriak 1 eta Urdinak 3, ies egindakoak bana, Most eta 1 Estebanek, errestoan 2 tanto dituzte, atzean beste 2, buruz gain 4 Ziskarrek 8 Gaubekak, Ezker Horman 2 eta 3, guztira 16 egin ditu Mungiarrak, 7 pilota galdu, eta Armintzakoak berriz, 28 tanto egin eta 2 galdu, azte datuak, txapeldunarenak. Pilotak adakenda 69, partiduaren iraupena, 46 minutu, lehen da biziko txapelketa Esteban Gaubekak buruzburu 2004an lortu zuen, 2005an bigarrena, 2008an hirugarrena eta gaurkoa laugarrena du. Lehen entzun dugu, bozgalailuetatik datorren astean hasiko dela Binakako txapelketa. Jokatzeko esperantza bai, Mikel? Bai, gauza ez du zamartziok eta etzakia zema pareja sartuko gehan, daño esperantza bai. Jokuz oso ondo nitxe bilek eta ni uste ja esperantza uki berretela sartzeko. Getzekia, azkenian enpresak ze bikote eta ze nahiko ikenin, baina esperantza txiki babaseka sartzeko bai. Erki ba, horrela gerta daila, eskerrik asko Mikel da urren arte. Venga ba, zuei. Eta zuei ikusentzaleok, gogora dezagun Bilboko Deportibon, munduko pala txapelketako finala jokatu dutela Ziskar bigarrenak eta Gaubekak, eta azken hau Gaubeka izan dela irabazlea 35 eta 18 irabazita. Besterik ez, Bizkaiko hiriburutik, arratsaldeon.